eskuekin esaten dizut da, gu denok hitz egite komunikazioan eskuen bidez adierazte dugun guzia isladatu nahi izan dut. 5 multzo daude, aurren multzoa, nola hasten diran hortan, keinuen multzoa, indarra emateko daukagun eskuak gorputz atal batera edo lagunen gana ukitzeko joera dugun hori, bestea lansormena, askotan barru ustutzen dugulako eskuekin egiten dugunarekin, eta bestea baina neurri kolektiboan edo gizartearekiko dugun sinesmena edo adierazten duten keinuek. Liburu argitaratu dut, liburuan 100 bat daude, eta hemen erakusketan 65 inguru, zehazki ez dakit 65. Urte bete inguruko lana da, eta gaia irudikatzeko Tolosarrei eskatu die laguntza, eta arlo desberdinetako jende azaltzen da, sukaldarik, kirolarik, musikarik, eta aldi berean argazki bakoitzak testu bat dauka. Testu hortan, atalaren arabera, hitzklabea, keinuaren hitzklabea koloreztatuta azaltzen da, eta euskerak dauzkan, eskua erroarekin dauzkan hainbat hitz azaltzen dira testu horietan, baita ere hori bidean edo lan eginez ohartu naizelako garrantzia handia emateolako gure hizkuntzak hitzari. Eta urriaren 28 arte egongo da Aranburu Jauregin.